badirudi ekaitza pasa dela. Abiatu dira, Bizkor, eta hortxe dira ontziak, lehen kaletik Bizkaiko selekzioa dugu, bigarrenetik Katalunia, Oriotarrek utzitako traineruarekin, ontzi horiarekin, hirugarren kaletik Gipuzkoako selekzioa, Zumaiako neskekin gaurko honetan, eta laugarren kaletik Galizia, ligako lidertzan dugun taldea. Eta jadanik Rias Baixasek, Galiziako ordezkaritzak segundu bateko errenta, Gipuzkoa eta Bizkaiari 3 segundora, Katalunia, eta gaurkoan garaipena lortzeko favorito garbiak dira aurrekoak ikusita Galiziako ordezkariak. Eta aipatu behar kuadrilak aurkesterako garaian Bizkaiko selekzioari dagokionez, lehen kaletik ari den taldeari dagokionez, Raul Amundarain dugula prestatzaile eta patroilanetan Iratxe Ortiz de Pinedo. Eta hauentzat, Bizkaiko emakumeentzat oso asteburu luze eta gogorra izango da atzo, arkoteren izenean, baina Bizkaiko ordezkaritza honekin, tripulazio honekin Euskadiko txapelketa jokatu zuten Hondarribian, gaur hemen dira eta bihar getxo. Beraz, 3 egunetan 3 estropada eta lankarga handia izango dute Bizkaiko emakume hauek. Momentuz Galizia buruan, 3 segundora Gipuzkoa, 5 segundora Bizkaia, 11 segundora Katalunia. Gaurko honetan Kataluniarak bigarren kaletik ari dira lanean, eta oso estropada traketsa gogorra izango da hientzat. Hasieratik komentatu ziguten ikastera etorri direla, eta ikasteko eta Kantauriko itsaso hau eta hemengo urak ezagutzeko gaurko estropada benetan aproposada. Patroiak jakina, Euskalduna izanik, Sarail Izazu Oriotarra izanik, honek bai badaki hau zer den, baina arraunlariak ez daude ohituak ura hauetan eta olatu baldintza hauekin lan egitera, eta horregaitik gaurko honetan seguruenik beste egun batzutan baino gehiago sufritzea tokatuko zaie, eta eusten badio horrela haizeak itsasoa gehiago nahasi gabe hainbestean, eta Galiziarrak indarrean dira, 5 segundo Gipuzkoari, 7 Bizkaiko selekzioari, Katalunia 17 segundora. Eta Gipuzkoako ordezkaritza gaur esan dugu, Zumaia Arraun Elkarteko neskek osatzen dutela, Joseba Aristi dute, prestatzaile, Maider Urbieta, gaztea, patroilanetan, eta gazte asko, 5-6 gazte ari dira, estropada guztitan, zara dut, 18 urtetik berakoak, eta horrek badu bere meritua, batipat etorkizunari begira jarraitzeko asmoa baldin badute behintzat, horrek indarra emango dio traineruari, Arraun Elkartean. Eta laugarren kaletik Galiziarra ditugu, Galiziarrak favorito, nabarmenak dira, gauza dauden bezala, aurtengo liga, Euskotren liga hau, lehen edizioan, irabasteko prestatzaileak Beni Silva eta Marko Kastelao ditugu, patroia Laura Ermo, eta gogoratu Rias Baixaseko talde honetan, 3 Arraun Elkarte ditugula, bateginik lanean, alde batetik Cabo da Cruz, bestetik Meira eta 3. Txapela da. Eta baserri Galiziarrak errenta ederraren jabe dira hasieratik, 8 segundo Gipuzkoari, 9 Bizkaiari, ongi ari dira Galiziarrak. Ikusten da, lehen Marko Kastelao prestatzaileak esan bezala, estropada eremu hau nolakoa zen bazekitela eta estropada ongi prestatu dutela. Bai, traketz xamarra izan arren, oso ondo prestatuta, entrenamentu batzuk eginda, eta irtera oso ona egin dute, ez? Eta irteran aurre hartze horrek, gero abantail hori ematizu, luzean zehar kontrolatu dezakezu beste taldeak non dauden, ez? Eta hori egin dute Galiziarrak, eta ikusirik denboraldian zehar besteak baino zertxo bat gehiago daudela, hobetxiago daudela, hori erakutsi momenturo hori ziurtatzen, ez? Bigarren posturako burruka, Gipuzkoarrak eta Bizkaitarrak hortxeleian, eta Juan Ale Gorburu lankide agurtuko dugu, bera delegatuen inguruan da, eta gaur tentsio puntu batekin bai denak hemen, alde batetik arratsaldea, kirolari dagokionez oso oparoa ere bada, Donostiako klasikoa jarraitu duzu gurean, gabaz futbola ere bai, esan beharrik ez dago, arraunlarien artean, kirolarien artean ere oihartzun handia izan duela, Iker Astarlozaren kasuak, pentsatzen dute zer aztertua eta zer komentatua badela klubetako arduradunekin, ez da Joanan, arratsaldeon? Arratsaldeon bai guztioi, bai ondo diozu.
bateko urduritasun, besteko lasaitasun ere bai esango nukenik behar bada oraindik askotxo falta delako, hala ikusiko dute ordezkariek, gizonezkoen estropadak hasteko, emakumezkoak lasaiago daude, behar bada gauzak finkatuxeagoak ere badaudelako, eta bai, batzuk eta besteak horixe komentatzen ari dira, ez? Atzoko Mikel Astarlozaren inguruko albistea. Esan dezagun, Gipuzkoan aurreneko estropada duela San Miguel Ligak, Bizkaian, Galizian eta Kantabrian ibili ondoren, eta neu behintzat nahiko harrituta Mikel, gaur ez delako hemen jende askorik, edo ez aurreko urteetan izan den jendetza behintzat, ez dakit aurretik bota duen euritearekin ikaratu egin diren edo zer, espero dezagun apurka gehiago hurbiltzea. Behar bada bai, mehatxu ere bazen, eguraldiak okerrera ingo zula eta kezka eta beldurra, eta pentsatzen dut arrauntzale asko Euskal Telebistaren bidez jardungo direla estropada jarraitzen. Bizkaitarrak maniobra garai horretan, Gipuzkoaren aurretik 10 segundora Bizkaia, Gipuzkoa 11-ara, eta bigarren posturako izango dugu hemen norgehiagoka. Lan erditan gogoratu, emakumeak biluze eta ziaboga bakarrera ditugula. Erne, kolpea. Ezin kontrolatu ontzia eta Gipuzkoako neskek horre zuzenean kolpea, hortxe zetorren Kataluniako selekzioa, eta tentsio momentu hau gainditzerik baduten eta beste goraberarik gabe aurrera jarraitzeko moduan diren. Ziatzeko ari dira esaten etxeko neskak Zumaiarrak eta badirudi arraunen bat behintzat galdu dutela Kataluniarrek eta izango duten sustoa, gorputzaldia, ikaragarria izango da. Arrauna hortxe da, arrauna galdu egin dute eta ea antolaketako norbait edo hori hartzeko moduan den. Ikusi dugu maniobra ostean ontzia zuzentzen ari ziren hor Gipuzkoarrak eta Kataluniarrak ere hortxe maniobrarako hurbiltzen eta hortxe zori gaiztoko gora berau baserri. Ea horretan joaten den, susto handi bat bai, eta ea horretan bukatzen den. Hemen dira lur jota baita ere Gipuzkoarrak. Tira ba. Zein ez dakitela, ez? Jarraitu, geratu, hori ziabogan irteera hortan pixka bat zabaldu egin dira eta besteak ere sarreraku hortan Kataluniarrak ere pixka bat zabaldu dien hortan talka egin dute bi ontziak. Hortze da kolpea. Eta latza, golpea eta momentua, eta orain bien bitartean Galiziako ordezkariak aurrera, Bizkaitarrak ere bai, 12 segundo orain Galiziak